Errotonda, bidegurutzea, moteltzea, etena, minbizia. Azken urteetan, hitz sorta hori guztia erabili da euskalgintza askotariko eta zabaletik ezin egon baten berri emateko. Euskararen etorkizunak sorturiko kezka adierazteko. Izan ere, datuek, ikerketek eta aurreikuspenek normalizazio eta biziberritze prozesuan atzera egiteko arriskua handia dela agerrarazi dute. Beste era batera esan da, duela menderdi pasa hasitako pizkunde zikloa agortu delako zantzuak gero eta nabariagoak dira. Hori guztia aintzat harturik, euskara eta euskal hiztun komunitatea larrialdi linguistikoan gaudela adierazi genuen euskalgintzaren kontseilua osatzen dugun eragileok orain urtebete. Aurretik, katalanek eta galiziarrek egindako adierazpenarekin bat egin genuen horrela. Eta aldi berean, geure egin genuen mundu aldrebestu honetan ugaritu zaizkigun krisi sistemikoak izendatzeko terminologia. Hizkuntza larrialdia, krisi sistemiko horien parte baita. Globalizazioaren muturreko aldaera honek eta bizitzaren digitalizazioak eremu guztietan egiten baitu indartsuago eta zaurgarriago. Hizkuntzen auzian, hizkuntza nagusiago eta euskara bezala minorizatuta daudenak oraindik eta ahulago. Hala ere azpimarratu genuen, larrialdian gaudela adieraztea ez dela lantua jo eta etxitzeko dei bat. Aitzitik, euskarari pizkunde berri bat emateko lehen argizkia ekartzea dela. Itxaropenaren txinparta piztekoa. Euskaldunok, euskaltzaleok asko dakigu hontaz. Euskaltzaletasuna muinean itxaropena baita. Itxaropenak baino ez dezake azaldu, 19. mendetik 20. mundu aldaketa hortan, lore jokoak, euskaltzaindia edota eusko ikaskuntza sortu zuten euskaltzale haien denen ekina. Zaldubirena, Larrekorena, Horixe, Lizardi, Lauaxetarena eta nola ez, emakume izateak zailtasunak erantsi zizkien Errose Bustintza, Tene Mujika edota Elbira Zipitriarena. Eta horiekin batera, eguneroko bizimodu txiki baina funtsezkoan, milaka erabaki, ekintza eta keinuren bidez, zigor eta gutxiespenei aurre eginez, euskarari mundu bat ematen segitu zutenena. Itxaropenik gabe ezin baita ulertu lehen pizkunde ura eten zuen olatu totalitario ilunari aurre eginez, hegoaldean frankismoaren forman hainbeste iraun zuena, euskarari bigarren pizkunde bat eman dion euskaltzaleen jarduna. Hain zuzen ere, gaur ez gaude ausaz arantzazun. Euskara mundu garaikidera lotu duen pizkunde horren aterbe nagusi izan delako baizik. Mundua euskaraz pentsatzeko, egiteko, gozatzeko, bizitzeko ekimenen abialeku behinena. Jakinen emaria, euskara batua, euskarazko irakaskuntza, helduen euskalduntze alfabetatzea, literatura, estoka mairu, arte plastikoen proposamen abanguardista eta aldi berean herriari lotuak, horiek guztiek dute gutxienez ernamuin bat arantzazun. Euskaltzaletasunaren barreiatzaile izan da leku hau, itxaropenaren edatzaile. Gero, milaka euskaltzaleren eguneroko erabaki, ekintza eta keinuen bidez, pizkunde bihurtutako esperantzarena. Itxaropenerako dei hori egitera gatoz berriro arantzazura. Pizkunde horren parte izandako hainbat euskaltzale lagun hartuta. Euskaltzaletasunaren itxaropena zabaltzera. Euskaltzaleon garaia dela esatera. Baina itxaropena ez da zain egotea. Itxaropena, euskaltzale horiek denek erakutsi diguten bezala, egitea da. Beraz, ekiteko garaia da. Azken hamarkadetan egindako bideari zintzo begiratu eta ondo zein gaizki egindakoetatik ikasi eta bide berriak abiatzekoa. Egungo errenkei kementsu heltzekoa. Eta jakina,
Euskaltzaletasuna itxaropena ez ezik mundua ikusteko modu bat da. Hizkuntza supremazismoaren kontrako jarrera bat. Hizkuntza berdintasunaren aldekoa. Eta horren bestez, herri, kultura, hiztun komunitate eta hiztunen berdintasunarekin engaiatua. Bestera batera esan da, euskaltzale izatea, euskararen normalizazio eta biziberritzearen alde egotea ez ezik, minorizatutako gainerako hizkuntza guztien alde egitea da. Azken batean, justiziarekin, berdintasunarekin eta askatasunarekin sakonki lotzen den ikuspegi bat. Errotik demokratizazioarekin uztartzen dena. Mundua hain aldrebes dabilen garaiotan oinarrizko jarrera politiko bat. Arestian aipatu dugu mundua hizkuntza minorizatuen kontra datorrela, baina guk euskara eta gainerako hizkuntza zein kultura minorizatuak ditugu munduaren alde. Halaber, asko dira euskaltzale izateko moduak. Esaterako, asko dira eurak euskararen jabe ez izan arren, beren ondorengoei euskara emanez, eta beste hainbat erabakiren bidez, euskararen normalizazio eta biziberritzearen bultzatzaile izatea erabaki duten euskaltzaleak. Euskararen etorkizuna jokoan dago. Eta berriro ere, euskaltzaletasuna lehen lerrora ekarri eta euskarari pizkunde berri bat emateko unea da. Eguneroko milaka erabaki, ekintza eta keinuren bidez. Baina ahaztu gabe, herritar bakarkakoen jardun horren gainetik, euskararen normalizazio eta biziberritzeak ezinbesteko dituela erabaki politikoak. Ofizialtasuna behar duela euskarak iparraldean eta Nafarroa osoan. Eta esia jarri behar zaiola Araba, Bizkai eta Gipuzkoan oldarraldi judizialaren bidez gertatzen ari den desofizializazio prozesuari. Are, jauzi bat eman behar dela euskararen aldeko politika publikoetan, egungo erronkei aurre egiteko. Hizkuntza politika anbiziotsu eta sendoak behar ditugu. Eta kultura denez euskarak zentzua hartzen duen salda amniotikoa, euskarazko kulturaren aldeko politika anbiziotsuak behar ditugu. Guztion esku dago honetan eragitea. Abenduaren 27an Bilbaoarenan bilduz, elkarrekin arnasa hartuz, isiotu dezagun pizkundearen lehen txinparta. Euskara, euskaltzaleen ekimenak ekarri du gaurdaino. Euskaltzaleen eskutik etorri dira pizkunde zikloak. Egin dugu iraganean eta berriro egitera goaz. Euskaltzaleon garaia da. Adierazpen hau, Euskalgintzaren Kontseilua osatzen duten eragile guztiena da jakina, eta hemen batuta gaude erakunde horietako gehienen ordezkariak. Baina horrez gain, euskaltzaletasunean, eta horren bestez, azken hamarkadetako susperraldian, erreferente izan diren zeinbait euskaltzale ere gurekin ditugu. Esaterako, Miren Azkarate hizkuntzalari eta euskaltzaina, Mertxe Mujika helduen euskalduntze alfabetatzearen hildoko erreferentea, Kike Amonarri soziolinguista, divulgatzaile eta hamaika ekimenen sustatzailea, Lorea Agirre euskaltzaletasuna pentsatzeko ekarpen ugariren egilea, eta Paul Bilbao, beste gauza askoren artean, Kontseiluko aurreko idazkari nagusia. Eta beste zenbaitek ezin izan dute gaur hemen gurekin egon, baina haien babesa adierazi nahi izan diote ekimenari. Paulo Agirre Baltzategi, Jakin Pentsamendu aldizkaria sortu zuen taldeko kideak, Mari Carmen Garmendia hizkuntzalari eta Jaurlaritzako bozeramaile izanak, Sagrario Aleman euskaltzain eta helduen euskalduntze alfabetatze eremuko aitzindariak, Martxelo Otamendi egunkariako eta berriako zuzendari ohiak, Angelis Iztu eta Jaurlaritzako hezkuntza sailburu izanak, Edurne Bruar helduen euskalduntze alfabetartzerako erreferenteak, Xabier Euskitze bertsolari eta kazetari ezagunak, Jakes Bortairu iparraldean euskararen aldeko milaka borroketan engaiatuak, eta Juan Cruz Lakasta Zubero kazetariak, Iruñerriko Euskal Herria irratiko koordinatzaileak. Baina bereziki, azpimarratu nahi dugu, gaur hemen gurekin direla euskaltzaletasunaren genealogia zabala ordezkatzen duten Kontxita Beitia, frankismo
frankismo ilunean Elbida Zipitriaren uberan euskarazko irakaskuntza piztu zuten andereño horietako bat, eta gurekin direla baita ere Baionako Etxepare Lizeoko ikasleak. Beren ikasketa prozesuko azterketa garrantzitsuena euskaraz egitearen alde borrokatzen ari direnak. Euskaltzaletasunaren, gaurkotasunaren eta ezinbestekotasunaren adierazle. Hain zuzen ere, euskaltzaletasunaren argia emango die Kontxitak Etxepareko ikaslei. Uste dut zerbait esan nahi dutela, Zerbait esan nahi duzu, ez, Kontxita? Gazatxo bat. Gizaldiz gizaldi. Mendez mende. Gora